Guk esan ahal dugu erasotuak izan garela, ez da? Bai. Ez da izen biolentzia, baina erasotuak izan gara modu askotara, ganera. Eraso bat hartzen dugu, begirada bat da eraso bat, komentario bat da eraso bat, nahi ez dugunean ikutzea da eraso bat. Hori da. Badakigu azkenean hori dala iceberg moduko bat, ez? Bakarrik ikusten dala goiko kaldea, baina goiko kaldea ahal dotzegu esan edo izena dekola heltzen danean ja, ba, eraso fisiko batera, baina iceberg azpian badauz gauza asko be bai ez diezenak ikusten eta gure egunerokotasunean dekoguzenak oso txertatuta. Joan ginenean, diskoteka batera, ez dut esango izena, eta esan dozkuen guk ez ginula ordaindu behar. Hori da. Mutilak bai, baina guk ez. Guk ez. Eta orduan guk gogoratzen duzu, egin ginula aurre, eta esan ginen ez nik ordainduko Nik ordainduko dut, porque ni ez naz pertsona bat objektu naz, sexual pertsona bat. bat naz, eta nire lagunek ordainduko deuen bezala nik ordainduko dut. Eta ganera entzun tipoak esaten, encima que no pagáis, ez? Bai. Eta niretzat hori da, niretzako irain bat. Totala. Niri hortxe momentuen iraindu dozten, zergatik nik ez dut ordainduko. Hori da. Ni zer naz, opari bat barruen dauzen, txotxoloantzat? Hori da. Hori izen zan, eta hor egin behar dugu indarra, eta ez bakarrik hor, baizik eta jai guztietan, eta erasotzaileak jakitea aurrean, eukingo gaituela, gaituztela, eta hor pentsa gendun be bai, ez? Azkenean dala txikitatik hezitu behar dan gauza bat, eta beharrezkoa dugula. Hezitu behar dugu. Gure herria hezitu behar da, gure gazteak hezitu behar dira, eurek hori da, dire txikitatik, datozenak. Alde batetik, amorrua emoten dozte gaur egun honetaz hitz egin behar hori, baina beste batetik emoten dozte harrotasuna. Ze ja ez dau beldurrik, ja ez dau lotsarik aurre egiteko. Dauz erasoak eta herriak ikusi behar deu, gure herrian erasotzailea dauzela eta lanean gauzela hori geratzeko. Lehen esan ezer esaten. Eta bai esatea behin eta berriz eta behin eta berriz, egongo garela beti edozein erasoren aurrean. Eta Zornotza izango dala Morea. Morea.